Neurtu! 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 Gogoratu! Arrain txikirik ez! Arrain txikirik ez! Arraindegian, arrainak erosi baino lehen, beti tamainak kontuan izan beharko dugu. Goazen barrura ikustera. Kaixo, egunon, hemen sartzen duzuen arraina neurriko alda? Bai, freskoak, begira, biztan dago. Hola, nola hartzako dugu Euskadi? Oli. Mostu gintet. Iguala ere. Bai. Horixe ba, arrain txikiak ez dira erosi behar. Nik ere ez ditut erosten, txikiak eta garestiak. Ez da pentsatu ere. Bai, arrainak bere garaian eta bere neurrian. Freskoak eta merke. Ikusten duzuenez, hemen arauak errespetatzen dira. Zuek ere horrela egin. Arrain txikirik ez. Bai horixe! Neurtu!